Kaixo Joseba, espaldiko, Mikel Muñoz naiz, eta gaur, Gransolera etorri zarete, pintxo txapelduna dastatzera. Gransol, familia taberna bat da. Aiton Amonek gurasoekin batera zabaldu zuten taberna orain dela 55 urte. Ni 3. generazioan naiz, eta 4. generazioan eio baiadoen lanian, eta urrian irabazi genuen Euskal Herriko pintxo txapelketa. Gainera, hau izan da, 4. aldia. Zein da gure sekretua? Mimos egiten dugu dena, bihotza jartzen diogu egiten dugu guziari, azkenean da familian egindako betidaniko sukaldia, pixka gure tokia ematen, ez? Orain bai, heldu da momentua, eta orain jungo gea gure pintxo txapelduna prestatzera. Hasiko gara pintxoa prestatzen, bale? Hau da, kian esfera bat, sartuko dugu briotxen barrenen, eta emango dugu pixkat sartzeko barruan ondo, bale? Eta hemendikan, plantxan sartuko dugu, gurin pixka batekin. Izen hau dator, sukaldeko arduraduna, Tizona bizena du, eramakiduna arte asko gurekin, ematen diogu omenaldi bat pintxoan izena ematen. Ideia hasi zen bera prestatzen, baina gero pintxoa evoluzionatzen du pilo bat. Eta azken egunean, buratu zitzaigun, kebola barruan sartzarena. Hemen dugu txangurro Donostiarran erara, egingo duguna da, berotu, bale? Gero briotxen barrenen sartzeko. Piskat historia, orain oso garestia da txangurroa, baina leheno, barrungo buruakin ituzuten txangurroa Donostiarra. Orduan etortzen da piskat historia hortikan, ez? Platera jarriko dugu, gero txangurra Donostiarran sartuko barrenen, ondo beteta, bale? Gero maionesa kintxi bat pikante pixkaduna, margotuko dugu gainetikan, hemendikan pepinilloa txikituta dena apurtuta ondo, bale? Gainetika jarriko dugu. Gero marakuyako perla batzuk jarriko dugu, lima birrindua sartuko dugu gainetikan, eta brote batzuk jarriko dugu gainetikan. Eta orain, plater berezi bat hartuko dugu pintxoa prestatzeko. Egin duguna da briotxa, bizkat krujentea ematen diona txangurruari, eta gero eman diogu toke bat afrutau marakuyako perla batzukin, eta antzineko sukalde horiekin bolako esfera ziana. Eta bizitasuna emateko limako raiadura bat. Eta hemen dugu Euskal Herriko irabazlea. Bueno, Joseba, hemen duzute Tizon pintxua, eta Gransoletikan, agur!